Mesedez. Laugarren mailakoa gara. Bosgarren mailakoa gara. Eta asmakizunak egingo ditugu. Tipidakita patiki zerote den nortakin. Inoiz ikusten ez, eta nonain firi-firi. Eta nola ramatzerik zela bera gabe ezin bizi. Zela? Tipidakita patiki zerote den nortakin. Zehazkatzo kulunkariak, aizearen milaka umek izan dezaten atzeden gune. Zer da? Kita patiki zerote den nordaki. Arantzak ditu, ohe eta pijama. Ibiltzerakoan ere, ohea bizkarrean darama. Zer da? Argitan ditzu, ilunpetan begizoli, deitzen diote jakintzu eta elkartze dobendu zori. Kanpaiak dilina eta kanpaio txikez. Kanpai atetik eta aterik ez. Kanpai aterik eta jatetik ez. Non eta duzun kanpaia jotzen, asteun eta bere bila sortzen. Oso handia da, baina zirrituetatik sartzen da. Gainean jarri eta esaizu zapaltzen. Aurpegian jo eta esaizu minik egiten. Zer da? Ez du behar aterkirik, beti bainago etxean. Edo nora joaten naiz nire kotxean. Zer naiz?